Kaixo, nik Ibane naiz eta liktiru hau ikutuko dutzuet. Kaixo, ni Leanaz eta Alegro de Concierto joko du. Kaixo, ni naiz Mark eta Alkuko joko dutzuet.
Kaixo, ni Alice naiz eta jazz aktituden lehenengo zatia joko dut. Kaixo, ni Elena naiz eta Inozentzia joko deutsuet. Kaixo, Enara naiz eta jardines inglesez joko dut.
eta pequeña pieza joko dut. Kaixo, gu Ane eta Maren gara eta lau teilatu gainean joko du. Kaixo, gu Anitz eta Marina gara eta gaur aria Henry Purtzelena joko dugu. Pasatzea uste du.
Kaixo guztioi, Usune eta Garbine gara eta gaur aldapeko ukituko dugu. Espero dugu gustatzea. Kaixo, ni Mark Aldeitzen naiz eta bateriazko estudioak joko dut.